Kultur Elkartea, berez artisten plataforma da. Sortu zen lan ezberdinak ikusten genuen igual kabida etzaketanak kulturgintza honetan aurrera eramateko. Eta talde hori osatzen dugu jende askok, proiektu bakoitzean jende ezberdina egoten gea. Eta esan daiteke gaudela hor aktoriak, artista plastikoak, musikariak, argiteknikariak, pixka disiplina ezberdinetako jendea. Eta justu proiektu honetan gaude Iraia, Ainhoa eta Maite aktoriak, Josu eta Oier produkzioan, Oier ere idazketan ari da lanean. Lana honen izena Bidaide da, eta nire dugu pixka bidaiatu herri bertako kulturgile anonimoen inguruan hausnarketa bat iteko. Kulturgile anonimoak orokorrian, artista anonimoak, anonimotasuna gaia ekarriko dugu argitara. Atarrabia eta Uhartea etorri ginen, eta herria bisitatziaz gain, herriko historia pixkat ezautziaz gain, kulturgintzan parte hartu zuen pertsona desberdinak elkarrizketatu genitu. Alor desberdinetan, eta elkarrizketa horietatik eta ezautu denetik abiatuta, hortan inspiratuta, gero sartzen geha aritoa lanea, eta proposatzen ditugu leku desberdinetatik lanean hasteko abia puntuak. Bai irudi eszenikotatik, bai arte plastikotatik, bai mugimendutik, musikatik, eta lehenengo lana hasteko abia puntua hori izaten da. Zuzendaritzaren papera badagola, binen gero sorkuntza kolektiboa dela, ez? Azkenean metro kuadrokaren izaera beti izan da hori, eta nik neuk ez dakit beste antzeslanetan nola lan egiten den, beste arlotan, binen musikan ere oso gutxi ezagutzen ditut nik kolektiboan lan sortzen dutena. Eta musikalki ere eszenan egotea eta musika bera integratzea obran bertan, sorkuntza prozesu osoan, eta ez izatea azkeneko ginda edo, ez? Obra amaituta eta Estreinaldia izangoa urtarrilak 14an hemen Atarrabin. Eta urtarrilak 16an egingo dugu Uharten. Herri bakoitzak bai edukiko olako moldaketa bat beharrezkoa izangoana, espazioak ezberdinak dialako, eta baita ere zerbait itxatxiko saiolako leku bakoitzean, lekuan lekuko hori obraren barrenean. Metro kuadroka taldea hemen lan egiteak oso guretzat importantea da, ez bakarrik hemen egiten ari den lanagatik, baizik eta ere bere sortzen ari den arte lanagatik, ez? Azkenean hartu du gai bezala Atarrabia eta Uharteko kulturgile anonimoak, eta egia esan guretzat oso importantea da azken finean, ere oso arroago delako gure kulturgile anonimoaz, ez? Asko ditugu, badugu hemen herri mailan mugitzen diren sortzaileak, eta hori inspirazio izatea ere importantea, eta nik uste dut omentzen ditu, ez? Omentzen du ere Atarrabiako herri kultura, ez? Kontutan hartuta metro kuadroka taldea oihartzuarrak direla, kanpotarrak direla, baita ere egon dira hemen pixkat ikertzen, hemengo egin dituzte elkarrizketak hemengo kultur eragileekin eta horrela, orduan islatuko du baita ere nola ikusten gaituzte, ez? Zen gu barrutik igual modu batean ikusten gara, baina igual kanpotik eta horretakoa beste modu batean ikusten gaitu, ez?